Egun hon eta ongi etorri. San Pedro eta San Paulo apostoloak gogoratzen ditu gaur Kristau elkarteak. Dei berezia egin zien Jesusek biei. Simon arrantzaleari Jesusek berak Kefa edo arkaitza goitizena jarri zionari. Giza arrantzale eta ardien zaintzailea izatera dei egin zion. Saulo hori berriz, gerora Paulo deituari, judutar ez ziren gentilen artean ere, evangelioa zabaltzera dei egin zion. Hauek ditugu Kristo pistuaren testigu nagusiak eta Kristau elkartearen oinarriak. Biengatik emango dizkiogu eskara jainkoari. Beraz, gu ere Jesusekin bat egin nahirik eta haren deia entzuteko prestatuz, goazen elkarturik janoren hitza entzutera. Zutik, eman dezagun hasiera Eukaristiari, abestuaz, zu gabe Jesus nora. Zu gabe Jesus nora, joango gera gu, zu betiko bizitzako itza jaunak dituzu. Zu gabe Jesus nora, joango gera gu, zuk betiko bizitzako itza jaunak dituzu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Hauek dira bizi zirela Eliza beren odolaz landatu zutenak. Horregatik, goresten ditugu orain Aita, Semea eta Espiritu Santua aintza abestuaz. Aintza zeruetan jangoikoari, Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri.
Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zutik, mesedez. Egin dezagun otoitz, senideok. Ene jainko, alaitasun santuaz betetzen gaituzu Pedro eta Paulo apostolu santuen festaburu honetan. Egizu, zure elizak, kristau fedearen lehenengo berria haiengandik izan zuen bezala, jarrai diezaiela beti zintzo haien irakaspenei. Zure seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Herodes erregea gogor erasotzen hasi zen eliztar batzuen aurka. Eta Joanen anaia Santiagori ezpataz lepoa moztu zion. Eta judutarrei pos ematen ziela ikusirik, baitu erazi egin zuen Pedro ere, Paskoa astea zen. Eta loturik espetxean sarrerazi zuen, eta launa gudariko 4 sailek zaindu zezatela agindu. Paskondorenean herriaren aurrean hil erazteko asmoa zuen. Pedro giltzapean ondo zainduta zeukaten bitartean, Eliza otoitzan ari zitzaion jangoikoari haren alde etengabe. Herodesek ura atera behar zuen aurreko gauean, lo zegoen Pedro, 2 gudarien erdian, haiei katez loturik. Eta espetxe zaiak ate aurrean zeuden ura zaintzen. Bat batean, jaunaren aingeru agertu zen, eta gela barroa argitu egin zen. Eta zaietzean ukituz, esnarazi zuen Pedro esanez, jaiki azkar, kateak eskuetatik erori zitzaizkion, eta aingerua berriro, lotu gerrikoa eta jantzi oinetakoak. Hala egin zuen Pedrok, eta aingeruak berriz, jantzi zoin gainekoa, eta jarrai neri. Pedro atera eta atzetik zijoakion. Ez zuen uste ordea aingeruak ari zuena egia zenik, iduripena zerizkion, eta lehenengo eta bigarren zaintzaile taldeak igar ondoren, herrira daramen burdinezko ateraino iritsi ziren, eta berez zabaldu zitzaien. Atera eta kale bat igaro zuten, orduan aingerua bat batean eskutatu egin zitzaion. Pedrok bere baitara etorririk honela zioen. Bai, egia zen, jaunak bere aingerua bidali du. Herodesen eskuetatik eta judutaren ikusi nahi guztietatik ni ateratzeko. Jaunak esana. Zerrak zuri jauna. Zuzaitut jauna, ondasuna. Bedenka dezadan aldioro jauna, nere hauan beti haren gorezpena. Gailendu bekit bihotza jaunarekin, postu bite zapalak hori entzutearekin. Zuzaitut jauna, ondasuna.
San Paulo apostoloak Timoteori. Anaia maite. Nere odola isurtzeko zorian agoni, nereak laister egingo du. Burruka ona egin dut, ibilaldia bukatu dut, gorde du sinismena. Orain prestaturi dago neretzat zuzentasunaren koroia. Jaunak, epaile zuzenak, egun hartan emango didana. Ez ordea neri bakarrik, baita haren etorrera maite duten guztiei ere, zatozkit lehen bailen. Jauna nere alde nuen eta berak indartu ninduen. Berri on osoa nere bide zabal zedin eta herri guztiek entzun zezaten. Berak atera ninduen lehoiaren ahotik. Jaunak aterako nau berriz ere gaiz guztietatik. Salbatuko nau eta bere zero erreinura eramango. Berari aintza gizaldiz gizaldi. Amen. Jaunak esana. Eskerrak, zuri jauna. Zutik prestatzen gara Evangelio Santua entzuteko aleluia abestuaz. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek, Filipoko Zesarea aldera etorri zelarik, honela galdetu zien bere ikasleei. Gizonaren semea nor dela dio jendeak. Haiek erantzun. Batzuek Juan batailatzailea dela, beste batzuek Elias, besteek Jeremias edo profetaren bat. Jesusek orduan, eta zuek nor naizela diozue? Eta Simon Pedrok erantzun zion, zu Mesia zera, jangoiko biziaren semea. Jesusek orduan, zorionekoa zu Simon Jonasen semea, ez haragik, ez odolek, ez baidizu adierazi hori zuri zeruan dagoen nere aitak baizik. Eta horra nik esan, zu harria zera. Harri horren gainean eraikiko dut nik nere eliza, eta heriotzaren indarrak ez zaizkio nagusituko. Zuri emango dizkizut zeruetako erreinuaren giltzak, eta zuk lurrean lotua, zeruetan ere lotua izango da. Eta zuk lurrean askatua, zeruan ere askatua. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Senideok, San Pedro eta San Paulo apostoluaren
festaburua aurten igande suertatu zaigu. Gaur berdez jantzi behar genuen, baino bi apostolu hauen eguna ospatzen degunez geroz, gorria da gaurko gure kolorea. Apostolu izanik, Espiritu Santuaren laguntza jaso zuten, gorria, Espiritu Santuaren kolorea. Neron enperadorearen garaietan biak martiri hil ziran, Pedro gurutzean josita, Pablori lepoa moztu zioten, gorria, martirien kolorea. Guretzako, Kristau fedearen eta Eliza katolikoaren bi zutabe nagusienak ditugu. Bi apostolu hauen testiguntzan sustraitua bai dago gure sinismena. Gure bureari galdetzen badiogu, guk zertan sinisten dugu, gure erantzuna izan behar du. Ez guk geuk asmatutako zerbait, guk sinisten dugu, Pedro, Paulo eta beste apostoluen utzi ziguten testigutzan. Zuzenean ezin dezakegu Jesusengan sinistu. Jesusek ez zuen ezer idatzi bere buruari buruz, bere bizitzari buruz. Ez zuen idazkari bat eraman berarekin, jaso itzazu, hitz hauek, jaso itzazu, nire gesto hauek, nire ekintza hauek, ez? Apostoluek utzi ziguten berak izandako esperientzia, eta esperientzia hori da gure fedearen edukia, gure fedearen bihotza. Horregatik, apostoluak hain garrantzitsuak dira guretzako. Haiek sinistu eta aitortu zutena, guk sinisten eta aitortzen dugu. San Pedro eta San Paulo festaburuko maitinetan, batzuk oraindik jakingo duzu zer diran maitinak, ezta? Monjeak eta monjak, eta baita ere apaizok, eta nahi izan ezkero edonor kristauek, goizaldean egiten ditugun otoitza, maitinak. Gaurko maitinetan agertzen da himno bat, oso politia. Honela dio, Pedro arkaitza, Paulo ezpata, Pedrok eskuetan arrantzurako sareak, Paulok hitz zorrotzak Espainetan, Pedrok giltzak, Paulok amairik gabeko ibilaldiak, eta Kristo beti haien inguruan. Iruditzen zait, himno honetan, ederki laburbiltzen dela bai nor izan ziren bi apostolu hauek, eta baita ere Kristau fedearentzako eta Elizarentzako, Elizaren bizitzarako hasieratik izan duten garrantzia. Giltzak eta espata. San Pedrok salbamenaren atea zabaltzeko behar den giltza eskura jartzen digu guztioi, gizaldiz gezaldi, belaunaldi guztioi. Jainkoaren maitasuna eta errukia geureganatzeko ezinbestekoa zaigun atea zeharkatzen laguntzen digu. Pedrok bere giltza hoiekin, Jesusek bere esku utzitako giltza hoiekin. Ate hori, denok dakigu, Jesu Kristo bera baino ez da. Horregatik esan dezakegu, Pedrok beti Jesu Kristoren gana garamatzala. Bide horretan eta bizitzan baita ere, beti izango dugu lagun San Pauloren hitz zorrotza. Gure bihotza pekatuaren, gaitzaren eta heriotzaren atzaparretatik askatuko gaituen hitz indartsua. Testamentu berrian, bera dugu, lehen idazlea,
Evangeliare baino lehenago hasten da bera idazten, 50. urtean edo. Berari ez zaio hainbeste inporta Jesusen bizitza, baizik eta Jesusengan guztiontzako gertaturiko salvamena. Eta horri buruz idazten digu Paulok, Jesusen salvazioari buruz. Gero, evangelioetan, bere bizitza agertuko zaigu. San Paulok ezagutzen zuen bizitza hori, baina bazekien bizitza horren esan nahia gure salvamena zela. Eta salvamen horri buruz hasten da idazten, lehenengo idazlea. Gure parrokian, nire eskuinaldean, hementxe, San Pedroren irudi bikaina daukagu, segituan identifikatzen dugu, giltzak bere eskuetan dituela, eta Elizako lehen aita santua izan zen ezkero, Erromako gotzainaren ezaugarri den tiara buru gainean duela. Tiara hori 4. gizaldian, Konstantino enperadorearen garaian hasi ziren aita santuak erabiltzen, beraz, San Pedrok inoiz ez zuen erabili tiara, baina garai hartan ez zen metalezkoa, telazkoa baizik. Metalezkoa 14. gizaldi eskerostik, koroi bat balitz bezala, eta harri bitxiz, ornitua, hemen, irudi honek daukan bezala. Hori da, guk ezagutu dugun tiara. San Paulo ere hemen da, gure parrokian daukagu bere irudia, baina akaso zailago izango zaigu, gertatuko zaigu bere astarnak aurkitzea hemen, eta identifikatzea, bate baino gehiago seguro daki nun dagoen zein den. Aldaren nagusiaren azpikaldean dago, San Paulo baita ere Pedro, baina San Paulo ere hor dago. Apostolu guztien irudia ditugu hor. San Paulo deno dakizue, ezen izan Jesusek deituriko 12 taldeko kide bat. Horrek esan nahi du, San Paulok inoiz ez zuela ezagutu bizitzan Jesus, edo bizirik ez zuela ezagutu Jesus, San Paulok. Berak Jesus piztuaren esperientzia izan zuen, Jesus piztuarekin aurkitzeko esperientzia izan zuen, eta aurkitze horren ondorioz, gentilen artean apostolu izatera deitua sentitu zen. Eta horregatik, bere irudia ere, 12 apostoluekin batera agertzen da kristau ikonografian. Ordu beraz, bere eskuetan liburu bat duela, idatzi zuelako, testamentu berrian ditugu bere idatziak, eta baita ere ezpata beste eskuan. Ezpataz hil zelako, eta Elizaren hasieratik esan zelako bere hitzak ezpata bezain zorrotzak zirelako, bi ezaugarri horiek. Men? Garai bateko sagrarioaren ezkerraldeko lehen irudia San Paulorena dugu. Biak, Pedro eta Paulo, izan ditzagula gure laguntzaile, jainkoari bizkarra emanik biziden gizarte honen erdian, fedea, maitasuna eta itxaropena sendoa bizitzen jarraitzu ahal izan dezagun. Egia esan, askotan, guk ere, gure fedea ahultzen sentitzen dugu. Gure gizarteak ere, gure inguruak ere, guri ere ez digu laguntzen askotan fededun izaten. Horregatik, Pedro eta Paulo hori eskatu behar diogu, lagundu dezaigula fededun izaten, fedearen argia pizturik jarraitu dezan, gure bizitzan, gure bihotzean.
Mesedez. Nisten den, sinisten den. Pedro eta Paulo apostoluen otoitza lagundegularik eta Eliza katoliko osoarekin bat eginik, luzade zaizkiogun jainko gure aitari gure eskariak. Eska dezagun mundu guztian zabaldoa dagoen Elizaren alde. Apostoluen fede bera aitortzen dugula oharturik, beraien antzera Jesusen jarraitzaile zintzo izan gaitezen hitzez eta egitez. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskariña. Eska dezagun San Pedroren ondorengo den Leon aita santuaren alde, eta apostolen ondorengo diren gotzainen alde. Leial eta harretaz bete dezatela Jesusek elkartearen hartzain on izateko eman dien egitekoa. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskariña. Eska dezagun fedegaitik gaitzetziak, baztertuak, edota kartzelatuak eta erailak direnen alde. Elizaren etengabeko otoitzez, begirunea eta askatasuna iritsi ditzaten, eta kristau berrientzat fedearen testigu izan daitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskariña. Eska dezagun gaur hemen eukaristia ospatzen bildu garenon alde. Apostolen erakutsi jarraituz eta Elizaren fedea geurea eginez, Kristoren berri ona geure inguruan zabal dezagun. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskariña. Aita guztiz errukiorra, entzun bai gure otoitza, baita ere gutako bakoitzak bere bihotzaren isiltasunean gordetzen dituen otoitz eta eskariak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
zure apostoluen otoitza izan dezala jauna lagun, ekarri dizugun emaitzak, eta egin gaitzala zure gogoko sakrifizio hau eskaintzerakoan, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zotik, mesedez? Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Pedro eta Paulo, zure apostolu santuek, pozez betetzen bai gaituzte, zuk ala nahirik. Pedro fedearen lehenengo aitorlea izan zen, eta Paulo fede beraren argitzailea. Bata Israelgo ondarrak bilduz, hasierako Elizaren eraikitzailea izan zen, bestea gentilei salbamenerako deia egin zien, maisua eta irakaslea izan zen. Biek nork bere bidetik Kristoren familia bakarra bildu zuten, eta orain biek ospe berean bat eginik gure gorespenak hartzen dituzte. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osana, osana, osana zerugo Osana, Osana, Osana zerugo hienetan. Osana, Osana, Osana zerugo hienetan. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk biziarazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeu ari zera beti eta beti zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalik beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu, zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi eta ardu hauek, zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen, misterio hauek berak agindurik egiten ditugun ezkeroz. Berak saldu zuten gau hartan, ogia hartu eta zuri eskerrak emanez, bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data
zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, zuri eskerrak emanez, bedeinkatu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik, jauna, guk zure semearen nekaldi salbagarria eta hilen artetik pistea eta zeruratzen miragarria gogoratuaz, haren azken etorrera itxaroten gaudela, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira, jauna, zure eleizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza honetan, zurekin paketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu, jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Espirituak berak egin gaitzala gu ere zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun, lehenengo Andre Maria doatzua, Jangoikoaren ama beti Virginiarekin, haren senar Jose Santuarekin, Pedro, Paulo eta apostoluekin, eta martiri santuekin, eta santu guztiekin, badakigu hauen bitartez, zure laguntza izango degula nun nahi eta beti. Gu zurekin paketzen gaituen opari hau, izan bedi, jauna, mundu guztiarentzat pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta maitasunez, zure Eliza, zure zerbitzaria, Leon, gure aita santua, Fernando, gure gotzaia, gainerako gotzai eta eleiz gizon guztiak eta zeurea dezun herri osoa. Entzun bihotzonez, gaur zure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak, aita guztiz ona, ekarri zeuregana, mundu zabalean banaturik dabiltzan zeure seme alabak. Izan gogoan, jauna, orain dela urte bete, mundu honetatik zuregana joan ziren Ana Franziska Aiertza, Amalia Agirre Zabal, Clara Astigarraga, eta Rita eta Maria Angeles Zubizarreta. Heriotzean zure semearekin bat egin ziren hauek, piztueran ere berarekin bat izateko zoria izan dezatela. Izan gogoan, jauna, baita ere, pizteko itxaropenean joan zitzaizkigun Julián Olazabal, Teodoro Bikuña, Antonio San Pedro eta Eusebio Goenaga apaisak, Jose Manuel Landa, Itziar eta bere aizpa Rosario Alberdi, Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Etxaniz Urkiri sendian
hildakoak, Pilar Azpitarte, Tere Arzailuz, Maria Angeles Larrañaga, Jose Manuel Astigarraga, Pedro Larrañaga eta emazte Maite Martínez de Cabrero, Brígida Aldalur, Odriozola Aldalur zenidean hildakoak, eta mundu honetatik zurekin adiskide joan diren guztiak, har itzazu bihotzone zeure zeruan, guk ere sinisten dugu, zure aintzaren zorion betea izango degula betiko haiekin batean, gure begietatik negar guztiak xukatuko dituzunean, orduan zu gure jaun hori zaren bezalakoa ikusiaz, zure antzeko izango gera gizaldi eta gizaldietan beti zu goresten, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen bai dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutziari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaikuzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzeri. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estu aldietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo, gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospe eta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, hilen artetik piztu ondoren, zuk esan zenien Pedro eta beste apostoluei, pakea usten dizuet, neure pakea ematen, begira gure sinismenari eta ez pekatuei, eta zure gogoa den bezala guri ere emaiguzu pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren gandik jaso degun pakea, zabaldu dezagun gure artean.
duzu. Ona hemen Kristo piztuaren gorputz odolak, gorputz odol hauetaz janaritu ziran Pedro eta Paulo, eta hala egiten irakatsi zien kristau elkartei elizari. Zoriontzua bazuek mai honen inguruan bildu zeratelako, jauna, ni ez naiz inor zuen eretxean sartzeko, baina ezazuiz bat sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Sakramentu honen bidez, indar berritu gaituzun hoi, jauna, emaiguzu lehenengo kristauen antzera bizitzea elizan, ogia zatitzean, eta apostoluen irakaspenetan zintzo iraunez, bihotz bat eta anima bat izan gaitezen, zure maitasunak sendoturik, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharra, horrengo igandean, uztaila 6, urtero itziarrera egiten dugun erromezaldia egingo dugu. Aurten gainera, jubileoe urtea den ezkero, lema honekin joango gara itziarra. Itxaropenean erromez. Itziarreko amaren oinetan jarriko dugu itxaropenaren beharra. Itziarren meza nagusia, eguardiko 12 izango da. Nahi dutenetzat, autobus bat aterako da, biblioteka paretien 11:30. Autobusen joan nahi dutenak, sakristian eman behar dute izena. Eta apaizaren bedikapena hartu horretiken, abez dezagun eskerra jauna. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Guretzako, Pedroren ondorengoa aita santua da, Leon 14. Tu es Petrus, berari sarrerakoan, han basilikan, tu es Petrus perosina edo beste autore batzuena kantatu eta egin izan diote, bera da guretzako Pedro. Horregatik esaten dizuet, Elizatik atera baino lehen, San Pedrori gure aita santuaren alde otoiz bat egiteko. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jainko.